Bai. Ipuin bilduma, sortze ipuin bildu dituzu, Garazi ipuinak. Bai, ipuinak berriz. Hoi ematen du hori dela nire neurria, ez? Ipuinak. Aurreko liburuan ere 8 ziren eta 6 urte pasa dira aurrekotik hona, bai. Aurrekotik hona, hala ere, beste liburu batzuk kaleratuta, itzulpenak, itzultzailea bazara, idazlea, editore lanetan. Azkenaldi honetan be bai, nola doa? Bai, lanpetuta, esanen dizut, bai. Itzulpenak ere egon dira tartean, ipuin liburu batetik bestera, esan nahi dut, tesia ere bai, eta gero lan handiena edo behintzat denbora gehiena editoretzak hartzen dit orain bai. Aldatu da, editore zarenetik, idazteko modua, gauzak ikusteko modua, begiak aldatu dira? Idazteko modua igual ez, baina bai, ez dakit, presenteago daukat edo kontzienteagoa naiz ez, liburuaren prozesuaz eta liburuaren kate osoaz, ez baita bakarrik idazlea, ez baita bakarrik editorea, eta orduan esanen nuke alde horretatik. Baina jarduna bera ez nuke esanen aldatu denik, ez asko edo ez behintzat, nik kontzientzia hori ez dut behintzat. Zeregin bereziena guztietatik, idazle lana da? Ez dakit honelako sortze lan bat, kasu honetan geuria aurkeztea, jendaurrean jartzea, bereziena da? Hori da aldatzen dena igual, ez? Foko gehiago daukazula eta esposizio handiagoa dela beste jardunekin alderatuta. Gero bereziagoa den edo ez nuke holan definituko, baina proiekzioa da diferentea da bai. Hitz egingo dugu, liburuari buruz noski, ez gara bakarrik egongo, baten bat batuko zaigu, solasaldira, nor gonbidatu duzu? Gonbidatu Tane Eslaba, lankidea eta orain laguna. Orrialde zuri batzuk aurreratu eta gero, izartxoz mugaturiko zerrenda baten azpian, bik beltzaz idatzi du. 3 logelako etxe bizitzetan, familia bat asmatu. 8 ipuin esan dugu bigarren liburu honetan bebai. Bigarren liburua zailagoa dela, lehenengoa baino esaten da. Hori esaten dute egia da eta nahi ez zait iruditu. Ez dakit lehenengoan jartzen nuen holan espektatiba handia edo pixu handia jartzen nion lehenengoari, baina edo den, igual ere lehenago hitz egin duguna, ez? Pixkat kontzienteago naizela prozesuaz, eta orduan ez zait hain pixu egin. Bai. Lehenengo liburutik ona urtetxu batzuk pasatuta, esan dugu, 6 urte pasata gero, azken 3 urtietan edo idatzitako liburue, zer behar zu, Garazi, ipuin bat sortzeko? Zein izaten da ideia abia puntu hori? Eukitzen ditut hor ideiak, irudiak izan daitezke, beste batzutan esaldiak, izan ditzaket urte luzez, hor hemen atzealdean eta joaten naiz, orain adar bat jartzen, orain beste adar bat azkenean abia egiten diren arte, eta iruditzen zaienean badu dela materiala edo jartzen hasteko, idazten jartzen hasteko, orduan ez, jarriko naiz, baina horrek ez esan nahi bukaera badakidanik, nora eramanen nauen badakidanik, edo gero ez denik aldatuko igual fokoa edo ez, baina behintzat nik sentitu behar dut ja badauka dela, eta horrek erakusten du ere, gero oso gutxitan uzten dut ipuin bat erdizka. Hasi asterako, ja badauka torre materiala. Ipuin hori, osotasun hori, zure kasuan eta liburu honetan, azpimarratuko genukena, ipuin liburu batzutan, hasiera hori ikusten delako zein indartsua den, edo maiera hori, ez da kasua. Hortxe gauz, hasiko dire ipuinak, amaituko dire ipuinak, eta hor tartien zema gauza pasatuko diren, egunerokotasun txiki horretan, haina handia den egunerokotasun horretan. Bai, egia da, ezakite nork esaten zian, netzegoela brilli handirik, edo etzegoela artefakturik, edo etzegoela estandarik, eta gehienetan, igual batean estanda nabarmenagoa da, baina gehienetan ez da nik zer dakitzer txinpartarik, ez? Baina hor badago zerbait badoana pasatzen, esan dezagun, eta arrastoa utziko duena, eta beste toki batera eramanen duena, igual protagonista edo pertsonaietakoren bat. Pertsonaiak sortzen,
zeure hitzak dira, gustatu duzula, azkenien, pertsonaiaren inguru dana, zeuk argi daukazu, idazten hasi aurretik, eta pertsonaia horiek izango dira, gain ezberdinak euren artien bebai, baina lotura hori emango digutenak ezta, kontakizun osuen zier. Bai, esan dut divertitu naizela, oraingoan egia da, ezakit, batzutan pertsonaiekin, beste batzuetan dialogoekin edo dena delakoarekin, eta iruditzen zait baiet nik behar dudala asko ikusi pertsonai bat, ezakit, ezaugarritu ongi idazten jartzerako, ez, eta gero pertsonaia hori hizketan edo keinuka edo jartzerako, ez, nik ikusi behar dut eman ahal izateko, eta igual neretik pasa behar da, ez, eta gero behin ikusten dudanean edo ukigarriko sentitzen dudanean orduan jarriko dut hizketan, ibilian edo dena delakoan, bai. Identifikatuko gara, esan dugu, bestak beste gaur egun gertatuko diren istorioak izango dira. Lekuz kanpo daude pertsonaiak? Leku oso konkretuetan eta garai oso konkretuetan egon arren? Egon arren, bai. Bai, esanen nuke transitoan daudela, ez? Eta desplazamendu fisikoa unitz gertatzen dira ere, eta, bai, leku oso konkretutan gertatzen dira, eta gainera askotan ez denetan, baina esplizitatzen da tokia zein den, edo ezagutzen duenak badaki. Eta alere, desplazamendu horiek batzutan ere fisikoak direnean ere eragiten dute zerbait, ez? Beste toki batera zara matzate, edo protagonista beste puntu batean, edo krak bate egiten du, eta beste nonbait kokatuko da, ez? Eta hori gertatzen alda ipuinean bertan, edo gertatu da ipuinaren aurretik, edo gertatuko da ondoren, baina ikusten dugu batean baino gehiagotan badagoela barne desplazamendu bat edo transitoan direla nolabait, bai. Oreka hori, hala ere, esan didazuna, ez da ezer zuria, ez da ezer baltza, gris horietan mugituko gara, desplazamentu horiek ustez, deserrotzen gara nien, ez da? Ustez, gauza txarra dana, baina hasiera berri bat izan daitekena. Badauka liburuak horretatik bai, ez da? Apurtxo etor kontrapisuan gauz, ez da ezer erabateko edo bestekue. Bai, nik galdera horiek nituen hasieran, ez? Hasieran edo, behintzat, ipuin batzuk idatziak nituenean, esan nuen, berri irakurri eta orduan ikusi nuen nondik ari nintzen, ez? Eta uste dut horiek zituztela azpian, zer gertatzen da azpiko lurrak dardara egiten duenean edo, ez? Arrakalak sortzen zaizkigunean hain sendo genituen sustrai horiek edo, ez? Non geratzen gara pixkat dardara hori sumatzen dugunean gure oinazpian eta nora eramaten gaituen horrek, ez? Eta pixkat galdera horietatik uste dut abiatu naizela, bai, ipuin hauek idazteko. Nik Ani Ernoren Pasio hutsa gomendatuko dut, hainbat arrazoirengatik. Erno aski ezaguna da mundu osoan, joan den urtean literaturako Nobel saria irabazi zuen, eta hari esker ezagutu nuen nik bere lana. Novela hau Pasio hutsa Joseba Urtegak ekarri zuen euskarara, eta zorionez hari esker ezagutu nuen. Bereziki maite dut nola esplikatzen duen norbaitenganako pasio kontrola ezinak sentiatzen dizuna, eta uste dut berdin da irakurleak inoiz alakorik sentitu duen edo ez. Idazleak oso ongi esplikatzen baitu nolakoa den bere mina, nolakoa den bere obsesioa, eta gainera Ani Ernok ohi bezala hori kontatzen du genero ikuspegia eta klase ikuspegia ere txertatuta. Eta hori nik asko eskertzen diot liburu bati. Gainera gustatzen zait idazleak ze hausnarketa egiten dituen idazketari buruz eta nola biltzen dituen parentesi artean liburuan tarteka. Adibidez, galdera asko egiten dizkio bere buruari, eta bat da, esaterako, zergatik ari naiz ni hau idazten. Hasierako aipu horretatik, ez da? Erroak nola behar ditugun, hausnarketarako, esan dugu, tartea emango digutela gai ezberdinek eta dakar zuzen pertsonei ezberdinek, baina bada, nire behintzat egin dut gogo eta hori, ez da? Zer da, erroak botatzea, ze izan daitekeen, pistak ematen dituzu oso ere ezberdinetara egin daitekeen zeregin bat izan daitekelako. Iruditzen zait oso beharrezkoa dugula, ez da oso sentimendu oinarrizkoa dela, eta aipatu izan diate garai likidootan, horren adierazle izan nahi zuen, eta iruditzen zait oso
transversala dela eta garai orotakoa. Agertzen da ere hasieran ipu bat Natalia Gintzburrena, eta, bueno, dituzte garai diferentea bizi izan zuen, eta berak bai bizi izan zuen sekulako jazarpena eta bar, baina berak dioena ere aplikagarria da gaur egun, eta iruditzen zait, denok behar dugula izan garai batean mitologia guztia zen, erlijioa izan daiteken bezala, askapen mugimenduari helduko dio beste batek, familiari besteak, eta orduan aldatuko da, forma aldatuko da, baina denok behar dugula zeri heldu ez eta non errotu. Tonu aldetik ezberdinak, gai aldetik ezberdinak hori ere aipatu da. Gaur eguneko problematik asko gainera agertuko dira ipuin guztietan zier, eta forma aldetik ze ezberdinak ipuinak euren artien, batzuk harritu gaituztenak be bai, ze moduzko ariketa izan da, konstientie, apurtxuet konturatu zara gero, landu duzu hori? Kontzientea izan da, kasuan ze forma eman nahi nion ipuin bakoitzeari. Ez duana eginda bilduma bat, forma narratiboen bilduma bat osatu, hori ez. Hori, ohartu nahiz gara esan diatelako zenbat forma, eta egia da, baina ez dut bilatu ugaritasun hori, baina bai, kontatu nahi nuen horri hobekien, edo ustez, hobekien egokitzen zitzaion moldean sartu ez, eta alde horretatik bai, salbuespena izan daiteke azkeneko ipuina hor bai forma bera helburu literario edo ariketa literarioa estilistikoa bazen, ez? Holan kamara batetik kontatua bezala dagolako, bai. Noiz dago ipuin bat maituta? Garaz, iruditzen zaidalako, forma honetan esaten gabiltzena. Zabiltzelako kontatzen, oso ohikoak izan daitezken gauzak, forman laguntzarekin irakurlea leku batetik bestera eramaten duzu, irakurlearekin jolasten duzu be bai, guk momentu batzuetan zein egon apur bat be sentitzen dugulako, harritzen gara be bai, ze gertatu da eta berriro atzera zoaz, jolasa hori, noiz amaitzen da, iruditzen zailako honek jarrai dezakela eta horrazkerak jasan ditzakela. Bai, beti esaten da eta, editoreok ere 2008an esan behar izaten dugu, liburu bat ez dela amaitzen abandonatu egiten dela, ez? Eta, egia esan nik ez dut inoiz holan sentitu kostatzen zela edo ipuinak amaitzea, amaitzen zaizkidala edo lan, ez? Haiek amaitzen direla, baina eraikitzea bai igual, ez, jartzen dut lehenago eraikuntza hortan pixua eta andamioak ez ikuste hortan, eta gero berez edo etortzen da amaiera. Dena ezin da kontatu eta gainera asko neurtu behar da ipuinetan zer, nola, noiz, ez, pixkate dosifikatze hori ere bai, eta orduan eraikitzean hortan bai jartzen dut arreta amaitu behar. Txintxoa izan zara editorearekin? Edo sartu zara portxu bet esaten, iratzer tolaza, editore ze lujo? Bai, egia esan kontent, enkargoa egin geniolako eta ikusi nolako txalapartan argitaratuz gero beharko zuela kanpoko editore bat, eta proposatu nion Iratxeri eta berak baietz beraz kontent eta gero berak esan beharko du, noraino izan naizen txintxo edo ez, baina nik uste dut moldatu gaela gainera, nahi nire paperean ere jantzian, idazle jantzian nengon, eta ez editore jantzian, da uste dut moldatu garela. Bi aipatuko nizkizuke, oso gazetan irakurritakoak, baina gazetan irakurritakoak indar berezi hartzen du eta marka berezi eusten du. Aipatuko nituzke Etiopia, Benoni Batxagarena, eta Balizko erroten erresuma, Koldo Izagirreren. Bueno, beti nabil hainbat libururekin eskuartean irakurketa taldeetarako eta holanda ibili naiz Karmele Mitxelenaren Aragizko mamuak irakurtzen, edo Izaskun Etxebarriaren Esaten ez den guztian. Baina, benetan, igual, aipatuko neuke Jon Benitoren Lagun Minak.
Liburu hau irakurri neban orain dela hilabete batzuk, udan, dana jarraian, baina gero duela aste batzuk hartu neban barriro, eta pentsatu neban barriro irakurtzeko gogoan eukala apurken, astiro. Liburuak geruza asko eta testu mota desberdinak dituelako, badagoz poemak, badagoz ipuin laburrak, eta oso liburu sakona da, oso ondo idatzia, merezio dau denpora bat eskaintzea liburu hau berrirakurtzeko eta aldi baten edo denpora pasatu garrenean barriro hartu eta begiratzeko eta begirada bat emoteko. Dudaik gabe Pako Aristiren Urari ostutako poemak lagun bateko oparitu zaten eta izan zen nire lehen poesia liburua, banuena. Eta ezakit, liburua bera iruditzen zait poesiarikiko maitasuna handia sentitzen duen liburu bat. Eta hor sartu zitzaiten gogoan nik ere horrekin jostatzeko edo ni ere saiatzeko olako zerbait iten. Alzifren osto artetik sartzen diren eguzki izpiek fosil bihurtu duten ikara urdin bat baino ez da zure maitasunaz daukadan oroitzapen guztia. Bane Eslaba, batuko zaigu, elkarrizketara, garazi zer dela eta egin diogu, gonbitean erik. Lankidu dudalako, eta bestelare ez dugunez elkarrekin denbora pasatzen, beste ratutxo bat. Bai. Eta lankidearen liburuari buruzko galdera eginda, ezberdina izango dalako lagunaren sortze lanari begirada bat botatzea. Bai, laguna, lankidea, irakaslea ere izan dakoa. Bueno, esan duzueia da, Iratxe Retolazek egin zuela edizio lana, baina sortea izan nuen bere sortze prozesuan ipuinoietako bi irakurtzeko, bidean zegoenean zenbait laguni bidali zizkigulako ipuinak ikusteko. Eta, bueno, jada orduan momentu horretan ikusi nuen, ipuinak oso ederrak ziren noski, oso ezberdinak haien artean eta ikusten nuen oso forma eta idazkera zaindua zituztela. Eta, bueno, lehenengo impresio horiek gero konfirmatu ziren liburuan. Beraz, esana da jada, baina barne pitzadurak dituzten pertsonaiak aurkitzen dira liburuan, jada bi ipuinoietan hala ikusi nuen. Eta, pertsonaia eta gertaleku arruntak dira, gure egunerokoan topatzen ditugunak, baina aldi berean pitzadurak dituzte eta batzuetan nahiko sotilak direnez, kostatzen da igual horiek identifikatzea, somatzen dugu tentsio bat, baina ez dugu agian oso argi nondik datorren, eta pixkat zain gaude ez da. Eta esan dakoa, pertsonaiak eta tokiak arruntak direnez, gertu sentitzen ditugu, baina aldi berean nolabait esango duke deseroso sentiarazten gaituztela batzuetan, gure kontra esanetan ere nolabait arramazka egiten dutelako, pertsonaiek gris tonu asko dituztelako, eta irakurketa asko eta tolesdura asko dituen liburu bat dela iruditzen zait. Barne pitzadura horiek, pentsatzen egon naiz, askotan, hau ez delako berekoikeri gauza bat ni. Askotan testuinguruak eraginda sortzen direnak. Etxe bat nahi dut eta ezin dut etxe bat izan, familia nahi dut eta ezin dut familian bat izan, eta bar, pertsonala, politiko aldarrikatzeko. Bai, iruditzen zait oso izaki soziala gara, eta nik ez dut ulertzen, lotura hori gabe, edo ez dakit, ez naiz ahalegindu, baina ez dakit jakinen nukeen ere guztiz kanpo beti eragiten digut, horiek guztiek, eta beraz oso lotuta ikusten ditut nik. Bai, garaiari lotutako liburu bat dela esanen nuke, kezka sozial bat hor badago ez, eta zenbait gai agertzen dira, oso argiki ez bada ere, baina hor zertzelalak ikusten dira, eta bai. Manu Ertzilan orden, jakitea niri oso zai zaite.
norberaren burua ezagutzea hori ezinezkoa da. Eman ditzaket zenbait berri neure bizitzaz, neure biografiaz, eta uste dudanez gero horren bila zatoztela. Izango dut, Bilbon jaioa naizela, ikasi dut kazetaritza, gero bizibidetzat izan dut irakasletza eta itzultzailetza. Zer besterik esan dezaket, nire biografia pixka bat luzitzeko, hobetzeko eta idazteko esan dezaket, sasoi batean izan nintzela Poch banda hartan, eta gero zenbait urtetara Federico Krubijek sorturiko jakintza baita taldean. Uste dut horrekin nahikoa dugula momentuz. Protagonista ibiltzez ez dabile zeren bila. Dabilena da, beraz hartua dagoen situazio paranoiko, desastroso eta kalamitoso hortatik irten nahi du. Eta ez dakit nola irten. Eta bidean topatu ditu bi lagun, bi adiskide, eta bide adiskide hauek beren barrua erakutsi diotelako, erantzi direlako bere aurrean, eta bere baitan konfidantza jarri dutelako. Uste dut azkenean narradorea atera dela bere situazio diot estresatu eta depresibo hortatik. Federico eta biok, gai askotan bat gatoz, bestetan ez, bistakoa da. Bat gatoz, Federico dioenean euskal kultura bluff handi bat da, horretan nahiko bat nator. Zergatik dio Federico euskal kultura gehiena, edo gehien zuen. Zergatik da bluff bat, berak dio. Egina dagoelako, halako banitate handi dun jenteak, talento gutxi duna, mediokrea, zer besterik izan dut, amaterra, diletantea eta bat. Federico diskurso horri eusten dio, eta hor, etorri ninteke bat puntu bateraino. Dena den. Honelako gauzak esaten direnean, kontuan hartu behar da, hitzak hitz direla. Hitzak ez direla realitate, behaz gero hor konfrontatu behar da hitza, iritzia eta realitatea. Idazteko orduan etxairik ez daukat. Idazten ari zarenean, gustora ari zara, zebrenekean eta bar. Etxairik handiena da, idazten ez duzunean. Behintzat nire kasuan, idazten ez dudanean da, halako ezinegona, halako antzutasun handia, eta hori da etxairik handiena. Ez duzu planik, ez daukazu relatorik, ez daukazu zerkonta, eta horrek eragiten du norberak, nola esango genuke, norbera bukatua dagoela, akabatua dagoela, eta hori da horrek sartzen dio idazleari, kasu honetan niri, sartzen dit halako berezko ezintasun plus bat. Bizi, bai, zergatik ez, baina uste dut litzatekela halako bizimodu vegetatiboa litzateke. Honekin ez dut esan nahi, idazten ez dutenak bizitza vegetatiboa dutenik, ez da gutxiagorik ere. Idazten ez dutenek, segurazki izango dute, idazten dutenei buruz, nola alferrik galtzen duten horiek bere denbora, bere hastia. Referentziazko idazlea beti dira idazle klasikoen zerrenda hor dago, nomenklatura hori hor dago, baina nik izan ditut referentziazko idazleak 3 izango dizu. Eta ezagutu izan ditudan sasoiaren arauera, kronologikok izan da dira Thomas Berjar, Peta Hanke eta Sebal. Eta bide batez gaudelarik, Peta Hankeri buruz esango dut, hemendik 500 metrora pasatu zela Peta Hanke, 1987an uste dut, edo 8an, aprilaren 5 edo 6an, pasatu zen Bilbotik eta Donostiara trenez. Beaz, netzako umekeria badakit,
Niretzako gauza emotiboa da, iaia afektiboa da, eta Janke Durangon zehar pasatu izan. Hori da ez dakidan zerbait, eta inoiz jakingo ez dut. Libre izatea esan liteke, libertatea, kafea hartu, edo ez hartu, autua hartu, edo ez hartu, hortako badago libertatea, baina hori libertatea baino gehiago da autua. Libertatea, iruditzen zait libertatea esaten dugunean, ari galela, geure barruak, geure barrenak, geure gain daukan indarraren gainean. Alegia, beste hitz batez esan da. Libertatea litzateke norbera duen egotik, norberaren burutik libratzea, baina hortarako izan behar da, ez dakit. Nik neuk bentsat ez dut horlakorik lortu ez erdietxe. Pertsonala politikoa dela esaten dugunean, iruditzen zait aurrera pauso handia dela, kasu honetan ez da, pertsonaia baten bitartez, gizarteari buruzko gogoetak egiten gabiltza, bai iruditzen zait, bestak beste, feminismoari esker, egin dugula ariketa hori ez da, pertsonala, ze garrantzitsua den, politikoa delako be bai, publikoak bezain beste balio duelako, basabiltz, gai horietan ane, berriako podcaste feminista hori egiten, Usu Herreirekin, zen moduz doa? Bueno, songi, horretan ere gabiltza, beste abentura bat. Martxoaren 8an abiatu genuen, justu asteazkenetan ateratzen dugu, 15ean behin eta konziditzen zuen martxoaren 8a asteazkena zela. Eta, jada egin dugu bidetxoa, denboralia amaitzear, eta, oso ederra izaten ari da. Hor ere ikasten, nik kazetaria naiz berez, eta irratian ere naiz Euskal Herria irratian, baina hau beste formatu bat da, beste baliabide batzuk eskaintzen dituena, eta beste lengoaia bat duena, eta hor ere ikasten, jende askorekin hitz egiten, eta asko irakurtzen, gaiak ateratzeko batetik eta bestetik, eta hoxuerekin oso gustora. Ikasten, irakurtzen, esaten zabiltzielako bai bat eta bai bestie, hori da segurazki zuen eguneroko, ez da? Nolakoa da, zuen eguneroko egun bat? Aldatzen da, egun batetik bestera, baditugulako 1000 gauzatxo ematen du, ez? Editoreak egon beharko lukela irakurtzen, eta hemen gaude. Eta, dugu hainbat gai, biltzen gara ere feriantetik tiritero, eta diru laguntzak eskatzen, eta sinopsiak idazten, eta hainbat lan sartzen dira ofizioan, edo behintzat gure moduko argitaletxe txiki baten egunerokoan, ezta? Izanen dira bestelakoak ere, baina nik uste Euskal Herrian behintzat tokatzen zegula editore hori pixkat denetik egiten, eta egunero ikasten, bazuk esan duzun bezala, beti dagoelako berritik zerbait, eta hori oso polita da. Gabiltzan ikuste dute holan ekipo ona egin dugula, pixkat zaintzen ere prozesua, zeren, tamalez nahiko prekarizatua dago sektorea, baina batez ere sortzaileen aldetik, sortzaileen lana ezin dugu ordaindu, gaur egun ezin dira hortaz bizi, gu bizi gara editore izatetik, eta beraz iruditzen zaigu gure esku dagoen gauza bat badela prozesua zaintzea eta prozesua mimatzea, eta pixkat hortan gabiltza, eta hortan dia da bidean anerekin elkartu izana. Bai, azkenaldian askotan galdetzen digute belaunaldi aldaketa, jende gaztea sartzen ari delako argitaletxeetan, Euskal Herrian, eta emakumeak kasu askotan. Eta esaten dugu zerbait naturala dela, argitaletxeek urteetan aurrera egin ahala editorek ere egiten dutelako, eta errelebo bat gertatu behar da, ez da bakarrik Euskal Herrian gertatzen, eta ez da bakarrik argitaletxeetan gertatzen, baina uste dugu aldaketa horrekin, eta noski emakumeak sartzen gara zerbait naturala izaten ari delako baita ere, eta guk uste dugu epe luzera nabarituko dela, katalogoetan bai, baina baita egiteko moduetan ere garazik zioen bezala. Egiteko moduak eta ereduak zaindu nahi ditugu, eta espero dugu aurrerantzean hori nabaritzea. Ez berdina izango dalako, Euskal Herrian kokalekua izan da, euskaraz liburuak argitaratuta, zabiltzate suposatzen dut nazio artien eta leku ezberdinetan eta ze diagnostiko? Zerekin, bueltatzen zarete etxera? Saiatzen gara ikasten ez eta ikusten beste lekuetan nola egiten den, gurea ere erakusten, azkenean, balioan jartzen ere etxekoa,
eta bai jasotzen besteetatik, eta zait iruditzen ere ez alde handia dagoenik behintzat egiten den hortan, ez? Gero egiteko moduetan diferentea izanen da, sistema handi edo kultura edo hizkuntza hegemonikoetan bestelako moduak ere egonen dira, baina egiten den horretan denetik dago, hemen bezala. Kaixo, gaurkoan Itsasargiko misterioa deitutako liburua aurkeztuko dizuet. Liburu honen idazlea Lur Gallastegi da, eta marrazkilaria Alai Zubimendiarrieta. Liburu hau 2022ko azaroaren 15ean argitaratu zen. Liburuaren argitaratzea Alai izan zen. Egun batean Basakabiko laguntalde batek erabaki zuten asteburua hondartza batean pasatzea. Bidaian zehar erabaki zuten hondartza horretan zegoen itsasargi batean pasatuko zutela gaua, eta gauean baino bat hartzea jaitsiko zirela hondartza. Baina kontua zen, herriko emakume batek kondaira bat kontatu ziela, eta honela esan zien. Badago lamia bat hondartzan, eta bakarrik ilargi betea dagoenean ateratzen da bereko bazulotik. Gainera, orain dela gutxi, ume batzuen ezurrak aurkitu ziren zuhaitz baten azpian, eta esaten dute lamia horrek umeak hiltzen dituela. Laguntaldeko neska batek ez zion sinestu, eta esan zien bere lagunei ez sinisteko ez dela egia, baina lagunek ez zioten jaramonik egin. Eta erabaki zuten gauean itsasora ez jaistea eta itsasargian gelditzea. Gauer hori orduko, neska bakarrik joan zen itsasora baino bat hartzera. Eta orduan, denbora pasa, lagunek erabaki zuten bere bila joatea. Denbora asko pasata ez delako bueltatzen itsasargira. Orduan pentsatu zuten hilik zegoela, baino zen egia. Ordu batzuk geroago, bilatu ez zuten aurkitu. Liburu hau abenturazaleentzako da, irakurri! Hau ez da magia, baina zer behar du liburu batek? Zer behar du liburu batek argitaratzeko, zer hartzen duzue kontuan, eta gainera suposatzen dut argitaletxe moduen, gauza ezberdinak, eta gustu ezberdinak, eta gauza asko izan behar direla kontuan, baina zer behar du liburu batek? Gu azkenean editoreak gara, baina zoaz modu independentean argitaletxe baten barruan gaude eta katalogo batean, eta urte luzeak dituen katalogo batean, beraz hori beti izan behar dugu buruan, katalogoan dugunarekin bat egin behar dute argitaratzen ditugun liburuek, eta hori da agian lehenengo gauza, baina gero kalitateari begiratu behar diogu, egiari begiratzen zaio ere, ea ibilbide bat egina duen ala ez, baina ez du zertan eragina izan horrek, obrak du azkenean garrantzi handiena, eta gero 11 kontu izan behar dira kontuan erabakitzeko argitaratuko dugun ala ez, zeharrera izan dezakeen gure publikoan, eta euskarazko liburuak argitaratzen ditugunean ere, harrera publikoa beste bat da, ezberdina da gaztelaniaz argitaratzen baditugu euskaraz, eta hor parametroak ezberdina dira, baina hainbat kontu izan behar dira buruan. Zema libururi buruz hitz egiten gaude? Gehitxo, esanen dugu, argitaratuko ditugu berrargitalpena kontuan hartuta izanen dira urtean 40 liburu inguru, baina kontuan hartuta aurrentzat argitaratzen dugula, gazteentzat, helduentzat, hainbat bilduma ditugula, fikzioa eta ez fikzioa, eta hor denetik sartzen da, ezta? Eta prozesuak ez dira berdinak batzuetan edo besteetan, eta ohikoan 2 urteko edo epeakin ibiltzen gara, beti holan, gutxi gora bera, baina, pixkana bidea egiten. Gaur egungo Iraken lekukotutako eleberria non maitasun arazoak egongo diren bikote ezkondu baten artean eta heriotzaren gaia presente egongo den. Zer korapilo izango du istorioak? Behar bada askok zuen burua ikusiko duzue hemen islatuta. Adinekoei eta zaurgarrienen zaintzan 360 graduko bidaia egitera gonbidatzen gaitu Arrietak. Epaituak izaten gara egunero, batez ere munduan hedatuak diren eta inguruan ditugun gailuak erabiltzearen ondorioz.
Baina zenbat dira gure egunerokotasunean protagonismoa hartzen duten aforismoak? Garai ilunenetan ere, gure oinen azpian lurra mugitzen sentitzen dugunean eta pitzadurak zabaltzen zaizkigunean inguruan eta zeri heldu ez dugula dirudienean, izan dezagun denok gordeleku bat, izan nor izan zer, lurra irauli eta bertan erroak berriz botatzeko.